Kaixo, ongi etorria, ekuazio linealak errepasatuko ditugu. Gogoratu ekuazio lineala izateko jarri behar diela modu honetan. A isa gehi B I berdin Z. Eta Z esan nahi du A eta B, horiek dira ez ezagunen koefizienteak. Isaren koefizientea A adibidez eta I-ren koefizientea B. Eta Z, Z gai askea da. Denak dira zenbaki errealak. Orduan, hori jakin da, goazen ikustea, hauetatik zeintzuk diren ekuazio linealak eta zeintzuk ez. Adibidez hau. Hau da, bi isa gehi naui berdin bost. Jarri daiteke modu honetan, horrela dago jarrita. Orduan, hau bai izango litzake ekuazio lineal bat. Beste honetan, hiru I berdin 10, honek ez ezagun bat bakarra du. Orduan izango litzateke 0 isa gehi hiru I berdin 10. Orduan hau ere izango litzake baita ere ekuazio lineal bat. Beste honetan ze gertatzen da? Badugu bigarren mailakoa beraz ez da ekuazio lineal bat. Beste ekuazio mota bada. Eta azkenekoa isa behan dago eta I ere bai. Horrek esan nahi du izendatzailea denean, adierazpen algebraiko bat da, bere berretzailea minus bat da, eta honena ere bai, horren hau ere ez da. Ekuazio linealak zeintzuk diren eta zeintzuk ez bereiztu eta gero, ikusi behar dugu zer gertatzen da bere soluzio kopuruekin. Zenbat soluzio dituzte? Infinito. Soluzio bakoitza da balio pare bat. Jartzen da erantara. Isa eta I. Lehenengo isaren balioa eta gero iaren balioa. Adibidez, goazen suposatzea isak bi balio duela. Bi bider bi lau, eta bost izateko lau bider laurden bat. Horran, hau izango izateke soluzio bat. Ikusten dezu bezala, bi balio ditu, eta hori da soluzio bat ekuazio lineal honetzak. Beste batean daiteke, bai, edozein bat, goazen pentsatzea horrein nahi dugula I bat izatea. Bat baldin bada, lau bider bat, bost izateko, bat zaio. Bi bider, erdi bat. Horren, hau izan diteke, beste soluzio bat, eta beste soluzio bat, eta beste bat. Zenbat ateatzen dira esan dugun bezala, infinito. Horregatik hori irudikatu behar dugu grafiko batean. Eta tako zaigu, marra zuzen bat, lerro zuzen bat. Horregatik esaten da, lineala dela, ezta? Eta hemen zer gertatzen da? Hemen ere infinito soluzio daude. Ez ezagun bat bakarra dago. Horren egiten duguna erantara da. Isari ze balio emango diogu berdin du. Adibidez bat. Eta ze bat balioko du ik? Hiru zatitzen pasatzen bada, 10 zati hiru. Bat badugu. Beste soluzio bat nahi dugu? Bai, jarri dezagun. Isak balio duela bi. Ze bat balio du ik berriro? 10 hemen. Eta nahi bat dugu izan beste soluzio bat adibidez minus bostekin, baita ere, 10 ere. Ikusten dezun bezala, ekuazio lineal bat baldin bada, infinito soluzio izaten ditu. Eta guk egiten duguna izaten da, puntu bat zigortitu, eta horrekin irudikatu zuzen bat grafiko horretan. Orduan, orain ikusiko dugu adibide bat, hobeto ulertzeko. Lau isa gehi berdin bat ekuazio lineal bat alda, bai, lehenengo mailakoa delako, eta itxura edo forma honetak adirazi daitekelako. Orduan, ekuazio honen soluzio guztiak grafiko honetan adiraziko ditugu. Zein da lehenengo pausua? I bakantzea, I bakarrik ustea. Orduan, I bakarrik usteko, lau isa zer egin behar dut beste aldea eraman, ezta? Eskubiko atalera, batutzen era, kentzen. Orduan, gedituko litzake horrela, bat ken, lau isa. Lehenengo pausua egin dugu. I bakandu ondoren, bigarren pausua izango litzake isari zenbait balio ematea. Eta guk emango dizkigu adibidez, minus bitik bira. Minus bi, minus bat, 0, bat, bira. Eta hori erabaki ondoren, goazen ordezkatzea, isaren ordez, minus bi jartzea, minus bat, 0. Horrela egiten da. I berdin bat ken lau bider, minus bi. Hori zen bada. Badakigu lehenengo biderketa egiten dela. Ordan da, bat
minus lau, bider minus bi, zortzi. Bat gehiz zortzi, bederatzi. Orduan, i bederatzi da, isak balio duenean minus bi. Urrengoa, i berdin bat ken, lau bider, eta orain egingo dugu minus batekin. Isak balio duelako minus bat. Guk erabaki dugulako, Berdin, bat, minus lau, bider minus bat, plus lau. Bat gehi lau, bost. Orain zerokin egingo dugu, bat ken, lau bider zero. Berdin, lau bider zero, zero. Orduan, bat genitzizegu, kontatu badin bazean, eta berela kontuatzea, joan, aida geisten, bederatzi, lau gutxiago, urreko izango da, lau gutxiago eta lau gutxiago. Zergatik hori adierazten digu isaren koefizientean. Hemen zer da, minus lau, ez da? Orduan, poreki joango da, minus lau, txikitzen. Orduan, ikusiko duzu nola atatzen zaigun. Bat ken, lau, bider, eta bider minus esia. Eta da, bat. Ez dira, parentesia jarriko positiboa delako. Orduan, lehenegin bada, biderketa, lau bider bat lau, orduan, bat ke lau, minus iru. Izan dizuen behar zela, lau gutxiago. Eta horrego izango da, lau gutxiago. Ez du, kalkulatuko. Jabak dela, minus zazpi. Orduan, hori ulertu ondoren, lehenengo pausua i bakantzia dela, eta gero taula osatzea, urrego pausua da, puntu hauek, soluzioak, hemen jartzea. Orduan, lehenengo soluzioa, minus bi, bederatzi. Horrek esan nahi du, isak minus bi denean, ik bali dula bederatzi. Hortik izango da. Hobeda, horri kuadrikulatu batean egitea, erresago topatzen delako. Besla, zuzen batekin, egin bako nuke. Minus bi, eta puntua horri izango ezake gutxu gara. Urrengoa, minus bat denean, soluzia bost da. Biarena, orduan, minus bat denean, bost baldin bada, hada bigarren soluzioa. Hada, ekuazio lineal horien lehenengo soluzioa, beste soluzioa, 0 denean bat. Orduan, 0 denean bat. Beste modu bat egitekoa da, iaz dira alturak. Ezta? Orduan, minus bi denean altura da bederatzi, minus bat denean altura da bost, 0 denean altura da bat. Urrengoa, bat denean minus iru. Orduan, bat denean minus iru, hemen izango entzake, eta azkena bi denean minus zazpi. Ze atea bat zaigu? Atea bat zaigu zuzen bat, lineala delako. Orduan, ez bat zaigu ateratzen, esan edugu guk hauetako puntu bat ez dugu lautoko katu. Goazen ikustea, atea zaigu. Jarriko dugu, horrela. Eta gutxi gora bera, konponduko eta horrela, bost puntuak lerro batean daude. Orduan, horregatik, hau luzatuko eta goraka, haure, beraka, zuzen honek badu mugarik ez infinitu arte da, aljesten da, beraino, eta hor goiti datorrena da. Amaitzeko, ekuazio lineal honen soluzioak zeintzu dira? Marra hontan, zuzen honetan dauden puntu guztiak. Eta zenbat puntu daude? Infinito puntu. Orduan, hau ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur.